etxe guzteko ikasleak gara. Zuen ganatorri gara gure pastorala erakustera. Proiektu batekin hasi ginen. Aste batzuk geroago, elikagunen gelan azaldu zen. Nik lehenegotan aspergarria izango zela pentsatzen nuen, baina azkenean hemen gaude. Igorreko kulturetxean, irribarre polit eta handi batekin. Gure pastorala hiri eta baserriari buruzkoa da. Gidoia Elena Bezanilla tekina da eta 40 minutuko iraupena du.
josiak begibiak, oinetako bakoitzian oinbat, hatzubi baten ponpasa, gauona pasa, gauona pasa. Musos josia begibia, oinetako bakoitzia, oinetako Hirian baizik. Gaztean nintzenean
ez bat beti egoten zen haren bizitan zan, haren bizitan zan. Kantuz egin behar dut ontsala zinzia, kantuz emaiten badau genkoa gazia, kantuz irekiko dau txampierekaki. Haien kantaren murmuria
zurumuru, firin faral, zuhaitzak oker, hostoak egar, kristalak klin, ateak klan, aitonari txapela, alzeak erama. Zer daukazu, Arake? Triste sagar ikusten zaitut. Eskatzen hasi naiz. Motorra hondatu zaizu. 2 hilabete ikasi darmatxo gopatu, eta beti bueltaka gabiltza. Ara eta hona, toki berdinean. Ondo dabil motorra. Nire asperturik, nago beti hemen. Argiartean eta zuhaitzetan jeje. Hau ez da bizitzea, beti lantarneke. Patimeter bat nahi nuke, orain eta hemen. Trailerun tikitun, trailerun aire, trailerun tikitun, trailerun aire, aire. Badakizue astebetan Bilboko jaiak direla. Autobus bat jarriko dute arratian gauez bueltatzeko. Pila bat gustatuko zitzaidan Bilboko jaietara joatea. Seguro pila bat kontzertu egongo direla. Baimena eskatzen badugu? Ez dakit etortziko dira. Niri bai, nik oso zuzen azitozek bururatu den jatanean. Orduen nire bai, nire oso zekatia naiz. Ani zuek aznoa. Izeba, entzun, ikasturte osoa eman dugu ikasten. Oso ondo portatu gara ulan. Eta pentsatu dugu oso polita izango zela Bilboko jaietara joatea. Gainera, gazte zinenan hainbeste gustatzen zitzaizkizun kontzertuak han egongo direla. Ez duz oraingoz adin. Institutura zoazenean, agian. Gaur egun mundua ez dago bakar joteko moduan. Musika eta kontzertuak datorrenetan ere han izango dira. Amatxo, datorren larun batean jaiak direla aprobetxaute? Amatxo, gauza batzuk ere zigardaz datorren kurtxerako. Eta bide batez, lagurekaz paseo bat eman, eta gure adineko jende asko egongo da. Goizeko autobus hartu eta gauean itzuliko gara. Zela, hain ogi zauten hemen, hobeto otxandiora joango zarete. Zuen munguzu txikiekaz. Primeran pasatuko dozue. Ikusiko dozue. Eta zer gain da? Zer erantzungo didazu? Ondo portatu gara. Zamabez dago Bilbon, autobusak eta
suhiltzaileari. Edo kaleko artista bati begira gelditu da, zubi horren ondoan ikusi ditut batzuk. Ainoaren bila joan behar dugu. Ni Abal aldera joango nintzateke. Gorritxo eta biok, bati betera do, eta beste aldetik, zango gara niko. Biluken zabaldunean, gara eta niko, ikusiko norainoa,
nagusia